25 ditu gaur, asteazkena da, asteragoa zeurak guztizkoen albistek. Uxue Barkosek Nafarroaren ekonomia eta gizarte eredu berriak goraipatu ditu Madrilen Nueva Ekonomia Forumean. Ospa mugimendua etarekin lotzen saiatu da Guardia Zibilak. Nafarroako gehiengo sindikala Madrilen izan zen atzo auzipetuei babesa ematen. Nafarroako unibertsitate publikoan erizaintza euskaraz emateko neurriak eskatu ditu Arartekoak. Unibertsitateko karpan bi eraso sexista izan zirela salatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoko talde feministak. 10.000 hektarea soro kaltetu dira Herriberan uholdeen ondorioz. Iruñako udalak autoaprobak deitu ditu euskal kulturan espezializatutako teknikarien lanposturako. Hiltegi Izarraren Orubean Miluzen 13.300 metro kuadroko parke eraikiko du udalak. Asteazken honetako albistekin hasteko Uxue Barkosek Nafarroaren ekonomia eta gizarte eredu berriak goraipatu ditu Madrilen Nueva Ekonomia Forumean. Nafarroako presidente Uxue Barkos Madrilen izan da Nueva Ekonomia Forumek antolatutako hitzaldian. Barkosek herritarren arazoa konpontzen eta era kolektiboan aurrera egiten laguntzen digun egiazko tresnatzat aldarrikatu du politika. Nafarroako lehendakariak nabarmendu duenez, foru komunitatean epealdirik egonkorrena zabaldu da krisia hasi zenetik eta hori, haren iritziz, Nafarroa oparoagoa, solidarioagoa, pluralagoa eta lehiakorragoa eraikitzen laguntzen ari da. Barkosen esanetan Nafarroan nagusitu den egonkortasun politikoa, negoziazioa elkarrizketa eta adostasunera iristeko gaitasuna tarteko dituen lan nekosoaren ondorioa baizik ez da. Hori dela eta Barkosek Nafarroak 2015 irekitako garai politiko berriaren garrantzia nabarmendu du, egun foru gobernuari eusten dioten lau indar politikoek asmo handiko programa akordioa adostu eta Nafarroako gizarteari garapen handiagoa ekarri dioten politika sozialagoak eta barneratzaileagoak egiteko gai zirela frogatu zutenean. Barkosek arreta berezia jarri dio Nafarroako gobernuak berrikuntza alde egin duen apustuari, ongizatea areagotu, bizi kalitatea hobetu eta gizartaren erronka handiei sormenezko irtenbideak bilatzen dizkion neurrian. Ildo horretan, Barkosek Nafarroako gobernuak onartu berri duen lehenengo zientzia eta teknologia plana nabarmendu du, baita berrikuntza bultzatzeko xedez exekutiboa aurten esleituz joan den 39 milioi euroko aurrekontu saila ere, 2015koa baino 185 handiagoa. Bestalde Nafarroako lehendakariak nabarmendu ditu asmo handiz egituratu duten errenta bermatua bezalako tresna bat izateak duen garrantzia. Era berean, Barkosek Nafarroako gobernuak pentsioetan emandako aurrera pausoak azpimarratu ditu. Altsasuko gazteen aurkako epaiketaren 7. egunean ospa mugimendua etarekin lotzen saiatu da Guardia Zibila. Agentek aurkeztutako dokumentu gehienak 80 hamarkadakoak dira eta defentsari erantzunez onartu dute horietako batek ere ez zuela mugimendu hori etarekin lotzen. Auzipetuak ez dira etakideak, baina etaren estrategia baten barruan indarkeriazko ekintza bat egin dute orain arteko larriena. Halaxe laburbildu zuen euren tesia Guardia Zibilaren kapitainak. Herenegun lekuko gisa deklaratu zuen eta atzo aditu gisa egin zuen beste bi Guardia Zibilekin batera. 2016ko urriaren 15ko Altsasuko gertaerak terrorismoarekin lotzen dituen txostenaren egileak dira eta defenditzen dute eta kalde hemendik fagozitatu zuela. 2000an kanpaina koordinatzeko agindu eman zien erakunde satelitei. Guardia Zibilaren arabera estrategia horrek gaur daño indarrean iraungo luke eta ospa mugimendua estrategia horren barruan kokatzen du. Hala ere, ez du frogatu osparen eta etaren arteko lotura organikorik. Hori erakutsiko luketen ospa mugimenduaren barne agiriez galdetu zien Amaia Izko abokatuak. Soilik pankartetako mezuak dituztela esan zuten. Altsasuko gertaerak terrorismoarekin lotzeko eta etarekin erlazionatzeko aingura alde hemendik kanpaina da.
Erakunde armatuaren zutabe aldizkarian zein zuzen agirietan oinarrituta desmilitarizazioaren aldarrikapena aspaldikoa dela ondorioztatu zuen kapitainak. Dena denaren ustez 2000. urtean etak beste jauzi bat eman eta alde hemendik koordinatzeko agindu zion amnistiaren aldeko mugimenduari. Hizkok eskatu zion azaltzeko nork nori eman zion ustezko agindua. Guardia Zibilaren arabera Jose Javier Arizkuren Ruizian zeman zioten agirian etzen hori zehazten, hain zuzen ere agiri hori amnistiaren aldeko mugimenduaren eta askatasunaren aurkako auzirako oinarria izan altzen galdetu zuen abokatuak. Ez dakit batekin erantzun zuen kapitainak. Interpretazio horren ahalgunetako bat da eta honezkero desegiteko bidean dela eta 2011ko urrian borroka armatua behinbetiko usteko iragarri zuela. Orduan nolatan egotz dakieke terrorismoa 5 urte geroagoko gertaerei. Kapitainaren arabera 2011tik aurrera askatasunak segik edo batasunak bere burua desegin zuten euren jarduera zuritzeko eta legezko erakunde gisa berrantolatzeko. Haren ustez, etak segurtasun indarra kanporatzeko estrategiarekin aurrera jarraitzen du jotake. Amaia Hizko galdetu zion adierazpen hori frogatuko luketen etaren dokumentorik balduten. Ez erantzun zuen. Guardia Zibilaren arabera, alde hemendik kanpainan Nafarroako hainbat herritan bere bilakaera propioa izan du, baina horien artean Altsasukoa nabarmendu da. Txostenak mehatxu eta presioak aipatzen ditu eta historikoki Altsasun zein sakanako eskualdean izandako indarkeriazko erasoak zerrendatzen ditu. Larriena, Guardia Zibil baten hilketa da 1980koa. Dena den, kapitainak onartu zuen eraso azpimagarrienetan azkena 2008koa dela. Hortik aurrera ekintza txikiagoak aipatu zituen, hala nola desobedientzia zibileko jarduerak, ospa egunak, pankartak, antzeslanak eta bar. Gizarteari presio egiten zaiola deritzote. Eta albiste honekin lotuta Nafarroako gehiengo sindikala Madrilen izan zen atzo auzipetuei babesa emateko. Nafarroako Lab, Ela Esteilas eta SK sindikatuetako ordezkariak Alcalá de Henaresen izan ziren atzo Altsasuko auzipetuei euren babesa emateko. Komunikabidei emandako adierazpenetan Imanol Karrera Labeko ordezkariak adierazi zuen auzipetuei eta Altsasuko herriari elkartasuna erakustea izan zela bidaiaren arrazoietako bat, epaiketak suposatzen duen zentzugabekeria juridikoa salatzearekin batera. Unibertsitate publikoan erizaintza euskaraz emateko neurriak eskatu ditu arartekoak. Ehunka ikaslek egiten dute erizaintza graduan Nafarroako Unibertsitate Publikoko Osasun Zientzien Fakultatean. Horietatik erdia baino gehiago euskalduna dira eta euskaraz egin nahiko lituzkete goi mailako ikasketak azken inkesten arabera. Unibertsitateak baina bi ikasgai besterik ez die euskaraz eskaintzen. Orain arte eskaintza hori zabaltzaren alde azaldu dira hainbat indar politiko, ikasle elkarteak, euskalgintzako eragileak eta baita Nafarroako parlamentua ere. Orain arartekoa batu zaie. Hizkuntza eskubideen behatokiak aurkeztutako kexa bati erantzunez, eritzaintza ikasketei buruzko txosten argitaratu zuen Javier Eneriz arartekoak martxoaren 15. Auzian ardura duten bi erakunde publikoei gorri zien Hezkuntza Departamentuari eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko errektoreari. Departamentuak arazoa konpontzeko borondatea agertu zuen ohar batean, Nupek ere erantzun zion behatokiak eginiko reklamazioari. Erantzuna ordea oso bestelakoa izan zen. Nupen irudiko ez da bideragarria erizaintzako gradu euskaraz eskaintzea horretarako gai diren irakasleak falta baitira. Txosten guztiak jasota arartekoak iradokizuna egin die hezkuntzari eta Nupi egin beharreko aldaketak egin eta erizaintzako ikasketak euskaraz eskaintzeko neurriak arditzaten. Erakunde horren arabera, euskarazko eskaintza zabaltzea bat etorriko litzateke euskararen foru legearekin, Nupen barne araudiarekin eta Nafarroako parlamentuak berriki eginiko eskaerekin ere. Behatokiak eta Iruñeko euskalgintzat bat egin dute arartekoaren eskaerarekin eta euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatu zuten atzo erizaintza eskolaren aurrean. Eta unibertsitateko karpan bi eraso sexista izan direla salatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoko talde feministak.
Bi eraso izan ziren upeko karpan festa giroan eta bietan esku hartu zuen talde feministak. Talde feministaren hitzetan erasoak ez dira bakandutako gertaerak. Horregatik, erasoak sistematikoak direla azpimarratu dute eta festa giroan arriskua handitu egiten dela nabarmendu ere. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, 10.000 hektarea soro kaltetu dira Erriberan Golden ondorioz. Oraindik badira soroak urpean Nafarroako Erriberan, 10.000 hektarea soro irentsi ditu ibaiak guztira lehen balorazio batean. Garia eta garagarra bereziki zaintzuriak ere izan du kalterik. Orain eusteko paretak ari dira konpontzen izan ere, nekazariak kexu agertu dira Ebroko Ur Konfederazioak ibaiaren bazterrean egiten duen kudeaketarekin, gehiegitan errepiketzen delako kontua. Iruñako udalak bertzalde hautaprobak deitu ditu euskal kulturan espezializatutako teknikarien lanposturako. Iruñako udalak hautaprobak deitu ditu euskal kulturan espezializatutako kultur teknikariaren lanposturako. Deialdi bikoitza da, prestakuntzarako zerrenda bat egingo da, Iruñako udaleko edo haren erakunde autonomoetako langile finkoei zuzendua eta beste bat aldi baterako kontratu bidez aritzeko gertatzen aldiren beharrak asetzeari begira. Izena emateko epea apirilaren 30 arte dago zabalik. Oinarriak udalaren egoitza elektronikoan, hau da, irubebikoitza.pamplona.es orrialdean kontsultatu daitezke enplegu publikoaren atalean. Prestakuntzarako izengaien zerrenda osatzeko Iruñako udaleko edo haren erakunde autonomotako langile finko izateaz gain, izangaiek B, C edo D mailako langileak izan beharko dute eta ezingo dute agortuta eduki eskubidez dagokien gehieneko prestakuntzaldia. Halaber, lanpostuan gutxienez 3 urtez aritutakoak izan beharko dute. Lizentziadun, arkitekto, ingeniari edo gradudun titulua eduki beharko dute eta ega edo horren baliokidea den titulua. Aldi baterako kontratu bidez aritzeko izengaien zerrendarako titulazio akademikoari eta euskara tituluari buruzko betekizun hori ez gain enplegu publikoko deialdietan ohikoak diren baldintzak bete beharko dituzte adinaz eta nazionalitateaz bezain batean. Eta Iruñako udalaren kontuekin jarraitu, ziltegi zarraren orubean Miluzen 13.300 metro kuadroko parkea egingo du udalak. Parke berria izanen du Iruñak Hiltegi Zarraren orubean Orkoien dikertu Miluzen. Udalak 1,4 milioi euro inbertituko ditu eta zonalde ekonomiko berria sortuko du eta horrez gain Orkoin eta Iruñaren arteko loturak hobera eginen du. Errepidetik gertuen dagoen zonaldea oinezkoentzat egokituko dute, haientzako espaloi berria egonen da eta bidegorria ere bai. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Gaur Nafarroan ateri eta ostartekin zeruan, ipar haizea ibiliko da ziertzo bolada gogorrekin. Temperatura maximoak asko jaitsiko dira. Ostegunean egunaren lehenbiziko partean tarteka lainotxo egongo da. Ipar haizea ibiliko da ziertzo bolada gogorrekin. Gauean hegoaldera aldatuz joango da haizea, temperatura gutxi jaitsiko da. Apirilak 25 ditu gaur, asteazkena da, honako albiste hauek utzi dizkigu egunak. Goazen titularren errepaso egitera. Uxue Barkosek Nafarroaren ekonomia eta gizarte eredu berriak goraipatu ditu Madrilen Nueva Ekonomia Forumean. Ospa mugimendua etarekin lotzen saiatu da Guardia Zibilak. Nafarroako gehiengo sindikala Madrilen izan zen atzo auzipetuei babesa ematen. Nafarroako Unibertsitate Publikoan erizaintza euskaraz emateko neurriak eskatu ditu arartekoak. Unibertsitateko karpan bi eraso sexista izan zirela salatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoko talde feministak. 10.000 hektarea soro kaltetu dira Erriberan uholden ondorioz.
Iruñako udalak autoaprobak deitu ditu euskal kulturan espezializatutako teknikarien lanposturako. Hiltegi Izarraren Orubean Miluzen 13.300 metro kuadroko parke eraikiko du udalak. Eta bertzerik ez gaurko, zauzi izan badela, mila esker zuen arretagatik eta astazioan Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.